Kaixo lagunok, kaixo guztioi, zelan, espero dut gaurkoan ondo egotea denok. Eta, gaurkoan joko hau ekartzen dizut, joko baino gehiago simuladore bat da. Atzo edo besteguneko, atzo edo besteguneko zuzenekoan azaldu duen bezala, mendekugu gure eguzki sistema, bale? Orain arte aurkitu diren, joko hau egin zenera arte topatu diren gauza guztikin, vale? Planetoide eta abar ezberdinekin, gure eguzki orbitatzen dauden gauza ezberdinak, guztago dira asteroideak, hau da justo hemen, esango dut, Jupiter eta... zeta ateratzen joño. Urano, ez Jupiter dago hemen. Bale, claro, hau da asteroide, bai, hau da Jupiter eta... Ceres? Bueno, Jupiter eta Marteren artean dagoen asteroidak eta gero dago beste zinture asteroide bat. Gure lurra, Ceres agertu zen planetat, ez dakit gaur egun ikasten den, nire garaian, nik ikasi nuenean esen ikasten Ceres. Ez dakit gaur egun ikasten den, ikasten bada, edo, bota komentarioetan. Eta, egin daiteke hau superpolita dagoela, view, ez hau nola zan. Hau, chart. Eta ikusi alditugu hemen, dana zuzenean. Haundienetik, txikienera, hemen ditugu, ez dakit ez da zer dakogun hemen. Bitu honen dagoen lurra. Bueno, orduan honen helburua zer da? Bueno, honen helburua dira pizka bat gure historia egitea joko honetan, bale? 2007ko sortziaren 26, oza, abuztuako 26ko abuztuaren 26a da jokoan, sortziak eta 20. Ez da gora egungo data, ez da gure data, baina, bueno, berdin dago. Eta ideia da gauzak egiten joatea sistema honetan guztian zehar, bale? Ahi esan aldi da zue, ezakit imaginatu, Saturnori masa gehiago eman. Eguzkia haunditu, txikitu, ez dakit, gauzak egin, bale? Orduan, nahiko motz geratzen ari denez, bueno, ideia da hori, orduan, nik gaurkoan gauza pare bat egingo ditut. Eta gero ja, zuek komentarioetan edo sare sozialetan edo, joango zarie esaten, zer egin, zer aldatu, zer bai, zer ez, zeri eman basa gehiago, non bota krater bat, bueno, krater bat, zera, zardakit, edo zer gauza, gale? Horren hasiko gara, ikusi dut hortek segura Ceres, besa, hau ez dut ez da entzun, itxegitea honetaz. Besa, 89 gradu bajo zero. Hau da, izotza, praktiko, ez da izotza, igual hasta hilda dago. A ber, masa radioa, 275 kilometro, ez da radio, ez da gauza oso, un dia, planetoide bat edo, esan dezakegu dala. Abiadura, lotateon, bostegunetan ematen dio vuelta eguzkiari. Emeretxik, bederatxe, ia 20 kilometro orduko abiaduran, ez dago ez bat ere txarto. Motion, temperatura, beratuaz dugu geitxi, materiala, dekau silikato asko, burdin gitxi, burdin esango da justo barrukoa, ez da gurik, ez dago hidrogenorik. Osea, 180 silikatua eta marra burdina. Hauen aldiren gauza, bueno. Honek ez dauka iargirik, ez da? Ez. Vale, Jupiter hor, Jupiter eta bere iargiak, ez dituzte jarri! Ez dute jarri ez da garrantzitsuenak, benetan? Indignau. Mierda asko jarri dute hortik eta ez dute jarri Jupiterren eta Saturnoren ilargiak, benetan? Indignau. Eta Saturnok ez dauka... Indignau. Igual jarri aldi guguk. Nireak iten jarri alzaiola... Galaxiak, hauek, links... Saturno, baina ez dakin... Adrig? Hau, este gauza bat da, jode! Hau
beste gauza bat da. Saturnore izan behar ditu bere... Bestela ez da Saturno. Ordu bat jarriko dugu. Saturno ez badauka bere zera, ez da Saturno, jode. Hombre. Bai, hau ez da gauza bat da, la hor diga. Hau politago. Vale. Beitu ze polita ikusten den! Txabal. Honek ematen du patxutan pentsatzea zein txikiak garen horrerako unibertso handi batetan, ez? Hau da, Google planetan, kristonekoak gara eta aldi berian ez gara estatal txiki bat bera bez. Hau flipa, osea, ez dakit Urano. Uranotik hurbil, horti dago... Urano, bitu ze polita dan. Ziurazki, honen saio gehienak izango dira nahiko laburrak. Sedna, ez dut ez da ezagutzen. Menaude batzuk ez ditutena ez da ezagutzen. Sedna ez dut ezagutzen ezertaz. Eta dago guztiz ilun. Ez da ezer ikusten, edo gutxena zeti dago niri aurpegi berbera emoten. Bitu guzkia, dago kriston urrun. Igual iluntasunean harrapatu dugu baita ere. Ez que gitu gaina ze orbita hogan, hain... Eris. Eris be, iluntasunean harrapatu dugu. Ni daude hemen batzuk ez ditudana ezagutzen bez. Ez dakit orain Ceres eta lakoak Ceres, geratera zuten baita ere bat deitzen zana zena, aspaldi. Aspaldi, Baina hori kendu zuten gero uste dut. Orduan, Ceres hori ikusten honez bai, horrendik Pluto. Madre mia. Minus berrondago eta datxi gradu, men prizkat fresko egiten da. Ze polita. Hemen zurazki gehiena... Hau da, gendeko egon silikato. Silikatoak uste egiten dutera referentzia silizioara eta area eta movida, bueno, areak, arearria eta movida guzti. Arearria esaten zaio? Arearria eta movida guzti. Uste dut, Uste dut. Igual, aldatuko dugu, azteko eta emango diogu Plutoneri ur pizkat. Izoztuta izango da, euneko... Batarekin, jadago joiduta. Jadena, ura. Horrek esan nahi du... Horrek esan nahi du ez duela altuera asko, Na, orduan ez da ideia hona ora emotea. Plutoneri... Zaiatuko... Badak zer zaiatuko garen. Zaiatuko gara Marte berriz lurra bilakatzen. Vale? Venus eman diot. Katxiz. Torian, lurra eta Marte daude gure eguzki sistemaren area bizitza posibilitatea den area horretan, bale? Temperaturak nahiko antzekoak dira, teorian, hemen -8 gradu markatzen dago, ez dakite nondik ateratzen duen hori, baina, bueno. Eta egin aldi hoguna da, ura ez dauka. Euneko bata emonda, euneko bat hidrogeno egingo dugu gauzat. Beatuko dugu lurrak daukan karakteristikak mineralen aldetik, bale?
dauka, guk hemen goian gaude, ura 0,026. Ojito, está, vamos. Hidrogeno... Zehatuko gara hauek, apuntatuko ditut, zehatuko gara Marten, azteko Marten egoera berbera hori jartzen, bale? Burdina, euneko 24,7. Silikatoak, bost, iru, vale, euneko ura 0,026. Eta hidrogenoa, H, laburbilduta, vale? Hidrogenoa, H, laburbilduta, ura, H bio, silikatoa, silizioa zen, SI uste dut, ez badut txarto goratzen, eta burdina zen F, ferreo. 0, bat, bi, iru, lau, 0, uste dut 0, bat, bi, iru, lau, bat, berrogeita iru. Zehatuko gara, balore hauek jartzen Marten. Eta ja zer gertatzen den. Teorian, Marten hasieran lurra baino lehenago, teorian bizitza lantzen ari zen, Marten. Baina teorian izan zuen inpaktu bat beste planeta batekin. Hortik dago, teorian ikusi beharko litzateke, igual ilunpean dago. Bueno, eman zuen inpaktu bat, eta inpaktu horren erruz, atmosfera galdu zuen, bueno, atmosfera, kampo magnetiko galdu zuen, atmosfera minduz, baita ere galdu zuen masa kantitatea, eta bizitza pikutara joan zen Marte. Algun teorian, printzipioz, biablea da Marten bizitza egotea. Bai, eguneko eta lau koma. Pena ematen dit, hau ezin esatea hemendik aldatu. Eta lau. Koma 6. Bost. Zazpi. Eta lau koma zazpi. Silikato dirueta bost koma iru. Perfecto. Ura 0,026. Hemen. 0. Gehiago igo behar dugu. Bi. Sei. Bitxia, geratzen ari dana. Eta 0, hau bai izango dela, hidrogeno bat, bi, iru, lau, eta bat, bi, iru, bale, gutxi hau. Bat, vaya. Vale. Lau. Iru. Ya está. Orain, teorian gorde egin da, ezta?
Bueno, lau, bi bost, bueno, gutxi gara bera. Bera karrik erkonfiguratu egin da, eta jarri egin da. Bueno, hau da dekoguna Marte. Eta orain, ordu batzutan, ea zer gertatzen zaion. Ordu batzutan, printzipioz, dirudi... Ez dirudi ez ebez, bale? Aldatuko dugu egun batera. Gogoratu eman diogula gutxi gora behera, Marteri eman diogula lurreko komposizio berbera, bale? Badirudi temperatura gora doala, pitinka, hortik irla baten bat geratzen da, teorian ondo dago dana, 0,00, aldatu egin dit hidrogenoa. Hidrogenoa pikutara joan egin zaigu. Kamu la leche. Atmosfera pikutara joan da, ez dua ondo gauza, Bat, bi, hiru, lau. Igual hidrogenoa ez digu aguantatzen edo igual gero bera bakarrik egiten digu atmosfera bat. Batean izostu egin da. Atmosfera jarri diogunean. Atmosfera galtzen dau, dirudien ez. Izostu egin da. Eta hor, suposatzen dut, hori dara ura. Ura urtua. Horen berriz berotzen dau. Ez, osten dabil. Bueno, jarriko dugu hilabete batzuk beranduago. Badirudi, gure planeta gorria grisa bilakatu zaigula. Batean. Urtero. Ezin dau, vale, programak ezin dau, vale, gauza asko da. Vale, bilabetero. Zaltzen hain harin joatea. Jarriko diogu 15 egunero adibidez. Bueno, dirudi hor mantentzen segula, hidrogenoa igotzen dabil. Hidrogeno kantitatea, arrazio batengatik, ez jaisten dabil. Dabil pizkat masa gora bera. Bitxea da, nola dagoen hidrogenoa galtzen. Eta grisa, nola grisa bilakatu den gule lagun gorria. Atmosfera galtzen dau, Atmosfera galtzen dabil. Ez dauka... bai, badauka. Ez, bai. Kampo magnetikoa teorian badauka. Hori ustut esan nahi duela kampo magnetikoa duela. Hori da gravitatearen... Teorian... atmosferaren masa aztu zaigu igual jartzea. Igual atmosferaren masa gabe zin diogu hemen ez ere egin. Atmosferaren masa 5,1 gehi 18. Zen hori astu diogula jartzea. Bost, bat
gehi 18. Ez digu detektatzen, bale. Neurri konkreturen bat da. Masa aldatu dugunean, kolorea bi aldatu zaigu, Osea, atmosfera. Suposatzen dut izango dela lurra, 5 lur. Boskoma bat. Hau ze hostia zenbaki da. Control C, momentu batetan bilatuko dut jakin gure nahi dudalako. Bueno, listo, flipatuko zue, porque ez dakit, berriz aldatu dudanean, aldatu egitau eta jarriara izan dut. 5 batek gehi 18. Orduan orain, horrekin jarrita ea zer gertatzen zaion gure Marte politoneri. Oh! Ala. Marte urdina bilakatu zaigu, txabal. Ala. Marte urdin gorrizka. Baina ez dauka ia lursor. Beitu, kontinent. Ala, bitu. Ala, txabal. Ala. Baina ez dago hidrogenorik. Baina, ostia! Lortu dugu... Ala, txabal. Lortu dugu Marte lurra bezala izatea, kolega. Qué pasada. Atmosfera... Claro, temperatura suposatzen dut igo dala, lurran txekoan. Suposatzen da, teorian. Bueno, teorian, lurran baino pizkat gutxiago urrunago dagoelako, baina, bueno, hori ja, bera bakarrik joango da, suposatzen dut kokatzen ondo. Bai, bueno, igotzen dau, ojito. Igual fase vulkaniko bat ikusten dugu zuzenean, edo horrelako ezo, eta azten da hor pizka bat gauzak aurrera eta atzera egiten. Baina, tira, lortu dugu Marten, atmosfera bat eman diogu, lurraren antzekoa, ura sartu diogu, hidrogeno pizkatxo bat, eta pum! Sortu dugu beste planeta urdin bat gure eguzki sistema nun teorian posible izango ditzatekela bizitza egotea hor. Dekogulako beharko genuken gauzak. Gau freskoak, egun berotsuak, baina, ostia, betu zelako toki honako etxetxo batzuk esateko hor, Bilbo hemen, pum, Bilbo, pum, Marte, Bilbo, pum, ala, listo. Irudi polit honekin, utxiko dugu gaurko saioa, irudi Marte urdin gorrizka honekin, utxiko dugu gaurkoz, espotu guztok esan duzuela, behan jarri nahi duzuna ikusi zer gertatzen den hemendik eta handik, eta besterik gabe, zaindu lagundok, eta hurrengo arte, agur!